Etxean beti aukin izin dugu, aititek egiten izin dugu, eta bueno, indala urte batzuk hasi nintzen, eta egia esan gero eta gehiago guztetan jata, ez? Daniel Elezkanok ez du izan aspertzeko denborarik itxialdian. Entrenatzen, ikasten eta baratza zaintzen eman du denbora gehien. Kantxan adina saiatuta, baratza bikaina lortu du Zaratamarrak. Itxialdian lagungarri izan zaio oso. Bakardadian egotea hemen eta nire gauzak egiten bela saitu egiten dozte, eta egia esan ondo pasetan dut, eta gero eta gehiago guztetan jata. Etxean edo zer egiteko lekua dauka Elezkano bigarrenak, lan fisikoa asko egin du eta baita frontoikoa. Egia esan ondo etorri jata, eskuek berotuteko eta denpora desente pasau izin dute itxialdien hemen. Orain, Dimako pilotalekuan entrenatzen du egunero bakarrik. Erremonteak badu itzultzeko data emakumeen pilotak ere bai eurek ez dakite ezer. Askotan galdetzen duzu, gu segaitik ezin garen itzuli, ez? Denak bat eginda aspeko pilotariek enpresari euren jarrera ona azaldu diote lehen jokatzen hasi daitezen. Beharrezkoa da, nik uste otolako egoera baten, danok batera egotea beti abantaia izango da, ez? Eta nik uste dut hola izin bia dela, eta hola izin da, eta alde horretatik oso pozik. Nik uste dut pelotari danak alik eta harinen jokatu nahi dugula, eta ia holan dan.